Orain arte kontsidatu dugun hurbilketan, nuklearen masa infinito kontsidatzen genuen, orduan bakare gorputz baten problema genuen, hori zen elektroarena, eta elektroaren pozizio vektorearekin lotutako Schrödingeren ekuazioa aztertu izan dugu, eta bar. Bueno. Orain ikusiko dugu, ea ze gertatzen den hurbilketa hori, ez badu kontutan hartzen, hau da, nuklearen masa finitoa kontutan hartzen badugu, orduan, bi gorputzen problema dugu, zeetan aztertu behar dugulako segertatzen den nukleoarekin eta elektroekin. Orduan, izango dugu nukleoekin lotutako pozizio vektore bat eta elektroarekin lotutako beste pozizio vektore bat, eta beraz, bi pozizio vektoreekin lotutako uin funtzioak aztertu beharko ditugu. Orain nukleoaren masa MN bezala adieraziko dugu eta atomo hidrogenoidea kontsidatzen dugunez, orduan nukleoarekin lotutako karga ZE izango dugu. Eta elektroiarekin, orain arte kontsidatu dugun bezala, beraren masa M7E eta karga minus E izango dugu. Orduan, oraintxe dugun honekin, uin funtzioak izango dugu alde batetik nukleoaren pozizio vektorea eta elektroaren pozizio vektorearen funtzioan izango dugu. Eta hori dela eta orduan Hamiltondarrak izango duen adierazpena ondorengo izango dugu. Orain arte kontutan izan duguna, gehi beste termino bat, ze kasu honetan, nukleoarekin lotutako energia zinetikoa kontutan hartu behar dugulako. Orduan, hau dugu nukleoaren energia zinetikoa, hemen MN dugu nukleoaren masa, hau izango ditzateke nukleoaren energia zinetikoa, non hementxe Laplacea honetan sartzen diren aldagaiak, nukleoaren pozizio vektorearenak dira. Gero daukagu, beste aldetik, elektroarekin lotutako energia zinetikoa, eta azkenik, orain arte kontsidatu dugun, energia potentzial kulombiarra. Eta energia potentzial kulombiarran, dugu bi partikuloen hauen arteko pozizio vektorearen diferentzia, beren arteko distantziaren funtzioan dugu. Bueno, orduan, alakoetan dugunean, energia potentziala bakarrik bi hauen arteko pozizio vektorea agertzen denean, oso komenigarria dugu bai mekanika klasikoan eta zer esanik ez, baita mekanika kuantikoan, ondorengo aldagai aldaketa egitea. Egingo dugu ondorengo aldagai aldaketa. Aldagai aldaketa. Eta hau ze ondorengoa izango dugu. Alde batetik, kontsidatuko dugu, masa zentruaren pozizio vektorea, non RE eta RN-ren funtzioan ondorengo eran, zer esanik ez, dakizuen ondorengo eran definitzen den. Eta gero bestaldetik, pozizio vektore erlatibo. Bien arteko pozizio vektore erlatiboa. R aldagaia izango duguna, eta hoize dugu R, E, Ken, R, N. Hau da, zein dugu R, E, Ken, R, N vektore hauze. Hau dugu R, E, Ken, R, N. Eta bestaldetik, masa zentrua, mentxe haugon bien arteko puntu batean egongo dana, nola ez, nukleotik urbilago izango dugu, jarriko dugu hemen, asko ze urbilago izango litzateke, ze izatez, bien arteko masa diferentzia itzela dugulako. Hau izango genuken, masa zentruari dagokion pozizio vektorea. Orduan, aldagai aldaketa hori egiten badugu, orduan, geratzen zaigun Hamiltondarrak duen adierazpen berria, aldagai aldaketa hori kontsidatuz, ondorengoa dugu. Minus H barra karratu, zati bi M,
M hause dugu masa osoa, bai? Masa zentruarekin lotutako laplaziarra, jarriko dugu hemen M hori, dugu masa osoa. Gero daukagu beste ekarpen bat, non hemen masa laburbildua sartzen zaigun, gora ezazu zein den masa laburbilduaren definizioa. Beraz, masa laburbilduarekin lotutako laplaziarra, bueno, mentxe masa laburbildu baino, jarriko dugu R aldagaiarekin lotutako laplaziarra dugun, gehi energia potentziala, non energia potentziala V-ren, R-ren funtzioan dugu. Eta orain, ba, orain uin funtzioak, energiarekin lotutako uin funtzioak, ba, izango dugu masa zentruaren eta R vektore erlatiboaren funtzioan. Hau izango litzateke, ba, Hamiltondarren autofuntzioek bete behar duten adierazpena aldagai berrietan. Eta hemen interesantea dana da, ba, aldagai berri honetan daukagun Hamiltondarra banangarria dala. Alde batetik daukagu masa zentruarekin lotutako ekarpena eta beste aldetik daukagu posizio vektore erlatiboarekin lotutako ekarpena. Eta alakoetan zein da erabil dezakegun hurbilketa? Aldagai banangarrien metodoa. Aplikatuko du. Non uin funtzio osoa, hau R eta, bueno, jarriko dugu hemen zeukon bezala, masa zentrua eta R-ren funtzioan dugun, banandu egin dezakegun bi ekarpenetan. Alde batetik, alako fi deituko duguna, fi azpime jarriko dugu, ikusiko dugunez, hau dana M masa osoarekin egongo dalako erlazena duta. Bakarrik, hau masa zentruaren funtzioan duguna, eta gero bestaldetik beste ekarpen bat, honek bestaldetik baita masa laburbilduaren funtzioan bakarrik izango dugu, R aldagaieta. Orduan, sartzen badugu, hemen txedaukagun aldagai banangarrien metodoa aplikatzen badugu eta jartzen badugu hemen, orduan, bakoitzak betetzen duen ekuazioa ondorengoa dugula, erraz ateratzen dugu. Orduan, alde batetik. Zein da fi ekarpenak betetzen duen ekuazioa? Ondorengoa. Geratzen zaiguna, da, alde batetik firi dagokion ekuazioa hause du. Masa zentrua da berdin hau izango litzateke ekarpen honekin lotutako energia masa zentrua beraz hau izango litzateke lehenengo ekarpenarekin lotutako energia ikusten zuenez, hau masa zentruak da aske desplazatzen da. Hau da partikula askeari dagokion errodigen ekuazioa dugu. Da, masa zentrua aske desplazatzen dala ondorioztatu dezakegu. Ha, klasikoki gertatzen den bezala. Aske mugitzen da. Bai? Aske. Eta gero bestaldetik daukagu, erreri dagokion ekarpena. Eta uste dugu, minus h barra karratu, zati bimu, laplaziarra baina r aldagaiarekin, hau da, firi dagokion bigarren ekarpena, beraz, ekarpena uste, v energia potentziala bakarrik r moduren, beraz, bien arteko vektore erlatiboaren modularen funtzioan, E mu izango litzateke ekarpen honi dagokion energia. Beraz, hause dugu daukagun ekarpen honi, bigarren ekarpenari dagokion ekuazioa. Eta ekuazioa hause ikusten duzuenez, da, ez rodien ekuazioa,
potentzial zentralari dagokion Schrödingeren ekuazioa orain arte aztertu egin duguna, non dagoen. Ezberdintasun bakarra da lehen elektroien masa agertzen zen tokian, oraintxe daukagu masa laburbildua. Izatez, masa laburbildua, kasu honetan, non nukleoaren masa horren handia izan da, ba, ia, elektroiaren masa dugu. Ez da zehaztasunez elektroiaren masa, baina hurbilketa ez da txarra. Baina, bueno, kontutan hartzen badugu, nukleoaren masa infinitua ez dala, orduan, ba, geratzen zaigun adierazpena, hause dugu. Baina, zer esanik ez, zuzenean aplikatu dezakegu, orain arte ateratako emaitzak, non egin dezakegun aldaketa bakarra da, lehen elektroien masa agertzen zen tokian, orain jar dezakegu zuzenean masa laburbildua, eta zuzenean aplikatu dezakegu. Bueno, kontutan hartu behar dugu, beraz, honen arabera, orain energiaren bi ekarpen diferenteak ditugula, alde batetik, ba, masa zentruak duen energia zinetikoa izango genezakena, eta gero bestaldetik vektore relatiboarekin lotutako energiaren ekarpena. Orduan, energia osoa bi ekarpen hauekin lotuta daukagu. Zer esanik ez? Interesantea dana, bigarrena dugu, hauze. Zeku beti jar dezakegu nolabait gure erreferentzi sistema masa zentruan, eta hori egiten badugu orduan ekarpen hauze ez genuken izango. Eta zer esanik ez, beti gure partikula beti mugitzen joan daiteke energia zinetiko batekin, baina ekarpen hausek kendu dezakegu, esan dugunez, gure referentzi sistema masa zentruari dagokion jatorrian jartzen badugu. Baina interesantea dana, beraz, elektroiak barnean eukitzakeen ba, aske graduen ekin lotutako energiak honek, bigarren honek ematen du. Eta esandakoaren arabera, hori ja, bigarren ekarpen honen energiak, hori ja, atera ditugu. Eta lehen ateratako emaitzak, zuzenean aplikatu dezakegu, non egin dezakegun aldaketa bakarra, zera da, lehen elektroaren masa agertzen zen tokian, orain jar dezakegu, mu. Adibidez, lehen ateratzen genuen, adierazpena kontutan hartzen badugu, orain izan dezakegu nola e mu hori, non hortxe baite izango dugun beste n zenbaki kuantikoa izango dugula, minus hori ordezkapen hause kontutan hartzen badugu, mu zeta karratu eberlau lau bi epsi azpi zero karratu, bi h barra karratu, n karratu. Bai? Hau da, eta horrela beste emaitza guztiekin. Hau da, esate baterako baita ikusi genuen, ba, a zero, beraz, borren erradioaren balioa atera genuen, non hortxe agertzen zen, ba, elektroiaren masa, ba, oraintxe izango dugun borren erradio berria, ba, izango lehengoakoarekin egongo da erlazionatuta, era honetan. Bakarrik egin behar duguna da, ba, lehengokoan elektroaren masa, masa laburbilduarekin ordezkatzea. Hau da, lehen ateratako emaitzak, era bat aplikagarriak dira, elektroi eta protoiekin lortutako barne energiak eta barne uin funtzio hoiek ateratzeko, eta hoiek esan nahi ditugunak dira alde batetik barne energiekin, esan nahi dudana da energiarekin lotutako ekarpen hause, eta barne uin funtzioarekin esaterako orduan uin funtzioaren ekarpen hause esan nahi dut, zeren eta jatorria jartzen badugu sistemaren masa zentruan, ba, ekarpen hau ez dugulako izango, eta energiaren ekarpen hau ez dugulako izango, eta interesantea dana, fizika ematen duena, energiaren bigarren ekarpena, barne energiak eta barne uin funtzioiekin daude erlazionatutak. Baina horiek ateratako
gorputz bakarreko adierazpenekin erabat aplikagarria dugu, baldin eta hementxe dagoen ordezkapen hori egiten badugu.